Kaixo! Bueno, gaur zer egingo dugu jolas super divertigarri bat prestatu dizuegu. Hau YouTubeen super famosoa da. Anai, ez dio berezko la klasik egiten gaur egingo duen jolasak. Tantarik bez. Zaporezko babarrunak izena du. Zer da zaporezko babarrunak jolasa? Bueno, interneten saltzen dituzten, olako karamelutxo bihurritxo batzu eta zari gara. Karamelu hauek zabore ezberdinak dituzte, bai? Baina ez pentsa zabore ezberdinak, baina supergozuak. Ez, zabore naskagarrizak. Ez du jakingo, ze zaboretako karamelua hartze den. Arita, zerte omaitia. Ze kolore? Ostras, que txungo, tia. Vale, orduan izan daiteke. Edo vomitua? Bai hori, tio. Edo? Bai hori ez doian probatzen. Edo melokotoia. Melokotoia. Sexy and I know it. Melokotoia. Melokotoia. Ai, Nesaka, ba. Edo kaka, edo pudin de txokolate. Bitu, txokolatik urteten motzu, oza, benetan zu, hiperdillan lola taukazuz, no me fastidies. Venga. Ba. A ver. Así da nona. Eta gero... Ah! Kaka. Txika, bizitza holakoa da. Arkadakado. Naiz humorreo bat. Bueno, zuek horrelako bideo gehiago nahi badituzten badakizue. Artietu kanalera eta eskatu lasai. Aio dono! Agur! Mua!